Bueno, egun on guztioi eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Nik bankoa abankaren esperientzia saldu aurretik nahiko nuke jakin, edo nahiko nuke esan, esperientzia honek iruditzen zaidala baliagarria izan daitekela bai hasi berritan diren erakundeentzako, baina edozein erakunde motantzako. Eta baita ere, ikusiko duzuen bezala guk bulegoetan egindako lanaz jardungo dugu, hain zuzen ere egoitza nagusi bat daukagulako, banketxe guztiek bezalaxe, eta gero hori bulego komertzialak basarian lurraldean banatzen direlako, baina beste hainbat eta hainbat enpresa daude erakunde, finantza erakundeak izan dezarren, egitura bera daukatenak, ezta? Edo eta baita ere, egoitza berean dauden, egoitza bat bakarra daukaten enpresak ere, hainbat eta hainbat arlo ezberdin dauzkate egoitza berean. Orduan, pentsatzen dut eta ikustera, aztertzera gonbidatuko zintuzketet, ikustea posible dela gaur hemen ikusiko duguna, uste dut edozein erakundetarako baliagarria izan daitekela. Beraz, nire gonbidapen alitzateke, finantza erakunde bezala bakarrik ez ikustea. Eta, bueno, hasi aurretik esan baita ere, guk egindako lana, edo eta erakusiko dugun, guretza behintzat onuragarria izan den praktika hau, kudeaketaren ideia hori nola gauzatuko genuen pentsatzetik hasi zala, eta estrategiaren mailan kokatu nahi izan genuela hasieratik. Gero horra gero bueltatuko naiz. Barkatu? Barkatu. Zein da barkatu? Botoia eman behar dio dana. Bai, horregatik. Bale, honekin errazago. Bueno, erakundearen berri emateko bizpairu datu txiki bakarrik. Bueno, finantza erakundea gara. Egia esan askok behar bai da ezagutu gaituzue azkengo urtetan bankoa bezalaxe, baina aurreko urtean banketxeak erosi gintuen, eta beraz orain logo komertziala esango nuke, edo marka komertziala bankoa banka dugu. Banka unibertsala egiten jarraitzen dugu, lehen bankoak egiten zuen bezalaxe, bai partikularrei begirakoa, bai enpresa txiki, ertain eta handiei begirakoa, eta baita ere ondare handia duten, hau da, banka pertsonal eta pribatua deitzen zaion horretan aritzen gara. Bi lan unitate nagusi ditugu, banketxe guztiek duten bezalaxe, alde batetik zerbitzu zentralak, gure kasuan momentu honetan zerbitzu zentralak Galizian daude, eta gero sare komertziala izaten dugu banketxe guztiok, hau da, bulegoak, herrietan dauden bulegoak. Orduan, bankoa bankak 700 bulego ditu Espainia osoan banatuta, eta horietako 30 dira EAEn daudenak. Hemen EAEkoak kontatuko ditut bakarrik, baina Nafarroan ere 2 bulego ditugu. Eta langile kopuruari dagokinean biribilean, zeren eta 6.000 baino pixka bagiago dira, baina Espainia osoan 6.000 lagunek osatzen dugu banketxea, eta EAEn 150 pertsona gaude. Eta kokapenari dagokinean, pixka bat lurraldez lurralde ikusi dezakezue hor 10 bulego ditugula Bizkaian, 2 Araban eta 15 Gipuzkoan. Azkenean dauden 3 bulegoak enpresetakoak horiek ez ditut proiektu honetan barneratu. Beraz, 27 bulego proiektu hau martxan jarritakoak. Orduan, guztiaren hasiera izan zen pixka bat 2008an hasi ginen euskara planarekin, 2007an egin genuen diagnostikoa, eta ja erabakiak hartzen hasi ginen 2008an. Eta lehenbiziko erabakia izan zen, guk buruan genuen, erabaki genuen plan estrategikoa aurrera eramateko, eta hori kudeatzeko eskuartean genuen euskara plana aurrera eramateko, ze egitura, kudeak eta egitura beharko genukeen. Eta hor bai, pentsatzen dut izan genula ikuspegi estrategiko hori, orain aipatuko dizuedana zehazteko. Orduan, guk hor 3 elementu argi genituen, 3 elementuko egitura bat behar genula, eta izan zen alde batetik euskara batzordea, baina euskara batzorde esekutiboa, gero komentatuko dizuet hor zeintzuk parte hartzen genuen, gero euskara koordinatzaile bat izango zuen baita ere, hain zuzen ere euskara batzordearen eta gero guk asmatu genuen bulegoetako euskara arduradunen arteko harreman hori sustatuko zuena,
Eta hirugarrenik justu gaur landuko dugun gaiarena, bulegoetako euskara arduradunak. Baina, aipatu nahi dut euskara batzorde horretan gu genituen zerbitzu zentraletako arduradunak, genituen hainbat eta hainbat departamentu edo sail ezberdinetako arduradunak, eta baita ere gero lurralde bakoitzeko bat edo bina ordezkari, hau da, Gipuzkoatik, Bizkaitik, Arabatik eta kasu horretan Nafarroatik ere bai. Eta gero, zuzendaritzako pertsona bat genuen baita ere batzordean eta langileen ordezkari bat. Orduan, zuzendaritzako pertsona bat izateak batzordean, aukera ematen zigun, bertan hartzen diren erabakiak ja aurrera ematearena. Hau da, ordezkari horrek baiezkoa ematen zuen neurrian eta berak igotzen zuen zuzendaritza orokorrera han gauzatzen zirenak, eta orduan gurean zan, egia esan, behin hori egitera lortu genuen oso erraza. Batzordean, hilero biltzen ginen batzordean, hartzen ziren erabakiak aurrera zijoazen beste inolako batzordetara, beste inolako aurkezpenik egin beharrik gabe, eta hori oso garrantzitsua izan zen. Orduan guk argi genuen momentu honetan, naiz eta batzordeak ondo funtzionatu eta batzordea exekutiboa izan, bulegoetaraino heltzeko arazoak izango genitula, badauzkazu zure komunikazio kanalak, badauzkazu hierarkikoki jarritako bilerak, eta gainera bulegoetan astelenero, eta astelenero espada asteartero biltzen dira aste hori nola kudeatuko duten azaltzeko, ez? Baina ikusten genuen oso zaila izango zala, zuzendarien gandik pasatzen ez genuen hori, euskara batzordean prestatzen zen hori, zuzendarien gandik pasatzen ez genuen, inora etzala helduko, ez? Orduan, argitasun horrekin erabaki genuen, hain zuzen ere, bulego bakoitzean, euskara arduradun bat izendatzea. Eta euskara arduradun horiek, gero nahi badezu komentatuko dugu, ze perfiletakoak izan ziren, bolondrez apuntatu zitezen eskatu genien, eta gehiengo batek ala egin zuen, eta kargu ezberdinetakoak egon ziren badaude zuzendariak ere, baina badaude kutsazainak, eta badaude kudeatzaileak, eta kudeatzaile espezializatuak baita ere. Eta orduan, helburu nagusia zan hain zuzen ere horixe, euskara batzordean hartzen ziren erabakiak bulegoetan gauzatu daitezen bultzatzea. Hau da, azkenean, euskara batzordean erabakitzen zena, euskara arduradun bakoitza zan, horren arduradun bere bulegoan aurrera eman zedin. Orduan, ez zegoen hierarkiatik, naiz eta komunikazio hori gonena eginda ere, maila hierarkikotik pasatu beharra ez zeukan, zuzenean pasatzen zitzaielako bulego bakoitzean, hau da, kapilaretan zeuden pertsona horien gana. Eta beste kontu bat ere garrantzitsua zen, zeren eta bulegoetan zeuden pertsona horiek argi zeukaten beraiek zeudela bezeroaren gandik hurbil, eta ez euskara batzordea edo euskara batzordearen gainetik zeuen zuzendaritza batzordea. Eta hau izan zen, nire ustez, momentu hortan hartu genuen erabaki estrategikoatzat hartu genuna, erabakiri garrantzitsuna, eta gero gainera emaitza honak eman dituena. Orduan, helburuaz gain, gero euskara arduradun hauek 3 bete behar zituzten, ezta? Alde batetik, euskara planean jasotzen ziren ekimen horien berri ematea bulegoetan. Baina, ematen zituzten, ez euskara batzordeak esan da agindu bezalaxe, baizik eta euren hitzekin, eurak ulertutako moduan, eta eurek motibatzeko moduarekin. Bigarrena ere, bigarren puntua edo bigarren egitekoa zan hain zuzen ere, bulegoko langileak edo kideak aktibatzea. Hau da, etzen euskara arduraduna euskara koordinatzaile izenekin ez nahi dinastatu. Euskara koordinatzaile hori egin behar duena, gehienetan ahala izaten gara, baina kontua da, zein den gure lan eremua. Eta nire adibidez zan, euskara batzordearen ingurua eta zuzendaritza maila. Baina, gero bulegoetakoa izan nintekeen ni ere, baina asko zobezan, hain zuzen ere, euskara arduradun horiek izan zitezen motibatzaileak, euren kiden motibatzaileak, ez? Eta hirugarrena zen, garrantzitsuena edo, ez da gurrenkeran hirugarren jarri dut, baina hain zuzen ere, orain komentatuko dut hemen urdinean jarri dugu bulegoaren euskara profilaren arabera, zeren eta guk bulegoak euren euskara mailaren arabera sailkatu egin genituen, hurrengo filminan ikusiko dugu. Eta orduan, euskara arduradunen egin beharrekoa zen, bulego bakoitzak jarrita zituen helburuen arabera konpromiso batzuk jaso. Eta konpromiso horiek jasotzen zituzten, bertako bulegoko kideekin landuta, zehaztuta eta guztien artean onartuta.
Eta hau da, beraiek egin duten eta egiten ari diren lanik garrantzitsuena. Orduan, ulertzeko pixka bat profilarena, guk 27 bulego horiek sailkatu genituen beren euskera profilaren arabera. Eta ateratzen zaizkigu, atera zitzaizkigun 3 profil. Alde batetik, oinarrizko maila duten bulegoak. Hauek dira, bezeroari euskeraz zerbitzua eskaintzeko, ahoz euskeraz zerbitzua eskaintzeko gaitasuna dutenak, baina ez gaztelaniaz eta ez da ere bulegoko kide guztien aldetik. Bigarren maila, maila ertaina, da hemen kideek, bulegoko kideek, gaitasuna dute euskeraz zerbitzua eskaintzeko bai ahozkoan eta bai idatzizkoan, baina ez kide guztien aldetik. Eta hirugarrena goi maila da, 3 gauzak betetzen dituztenak, ezta? Hau da, zerbitzua ahoz eta idatziz euskeraz emateko gaitasuna dute, eta gainera bulegoko kide guztien aldetik. Konturatuko zareten bezala, goi mailako izatea oso zaila da, denetik jakin behar dalako, bai, eta gero, banketxetan normalean langileen artean aldaketa desente egoten direlako. Horretaz ere, pixka bat geroxago hitz egingo dugu. Normalenak maila ertainean daudenak dira, gehiengoak, eta gero dago lurraldearen kontua. Goi mailako gehienak Gipuzkoan daude, maila ertainekoak eta B mailakoak Bizkaian daude, eta oinarrizko mailakoak daude Araban, bai? Araban eta Nafarroan baita ere. Orduan, hori kontutan hartuta, euskera arduradunek egiten dutena da, bulegoko euskera arduradunak bere lantaldearekin helburuak zehazten dituzte. Hau da, lehen esan dugu euskera batzordeak zehazten ditula maila bakoitzerako helburu estandar batzuk, eta beraiek ezagutzen dituzte estandar horiek zeintzuk diren. Baina gero joten dira beraien bulegoetara, eta beraien bulegoetan zehaztu behar dute urte horretan, irekiko den urte horretan, ze konpromiso hartuko dituzten, ze helburu betetzeko, edo eta helburu horietara heltzeko zertzuk ekimen egingo dituzten. Orduan, hemen jauzia da langileek bulegoan bertan erabakitzen dutela, beraiek zertzuk helburu zehaztuko dituzten eta ze konpromisotara helduko diren, beraiek ezagutuz ze profiletakoak diren bai bulegoa eta bai lantaldeak, eta benetan ze indar duten baita ere urte horretan nora heldu daitezken jakiteko, bai? Orduan, bulegoan hartutako konpromiso horiek, euskera batzordeak urtean behin egiten du urte hasieran bilera ireki bat. Euskera arduradun guztiek, euskera batzordearekin batera, bilera egiten du. Eta euskera arduradun horiek, bakoitzak, defendatzen du urte horretarako zehaztu dituzten, hartu dituzten konpromisoak. Eta hau oso une garrantzitsua izaten da. Harrotasunez betetako unea izaten da, baina oso partekatua. Eta gainera jakinda, bakoitza maila oso ezberdinetan daudela. Orduan da, esate bezalaxe, dodepetxo hori aterako dugu aurten, eta guztiok onartuta dago. Eta ikusiko dezue, parekideo garenon artean nola gelditzen garen. Da holako pixka bat, erronka karrera antzeko erronka bat izaten da, bai? Hau urtarrilaren hasiera inguruan, txaileran batzutan. Eta gero, urte bukaeran justu kontrako bilera egiten da. Berriro, biltzen gara denok, euskera batzordearekin batera, euskera arduradun guztiak, eta txosten bat eramaten dute, esanez, balorazio bat egiten da, urtean egindako lanarena eta hartutako konpromisoien betetzen mailaren ustuketa egiten duten nolabait esateko, ez? Eta orduan hemen denetik egoten dira lortzen diren kontuak eta egoten dira pila bat lortzen ez diren kontuak. Hemen pila bat esaten dut, zen eta egia dalako, baina ez da gauza grabeetzat hartzen eta inorrezta belarria jeitsita ere joaten bilera horretaratan. Niretzat hori da benetan oso garrantzitsua. Zeren eta guk defendatzen duguna beti izaten da ondo egin dituzten puntu horiek indartzen ditugu. Eta orduan ikustarazten diegu urtebete baino urrutirago daudela edo gaudela. Eta ez gara fijatzen nahi beste lortu ez direnetan. Lehenengo puntu honetan. Zeren eta gero, beraiek proposatzen dituzte baitare lortu ez dituzten horiek nola gauzatuko dituzten, edo ze konpromiso berri hartuko dituzten urrengo urtean betetzeko, bai? Orduan, hemen eurek martxan jartzen dutena da hobekuntza prozesua, enpresetan haintzaileak izaten direnak, hemen modu oso naturalean jartzen dira. Egia da, helburuak
nahiko oinarrizkoak direla, baina beraien aldetik ateratzen da, bai esatea zer lortu den, zer ez den lortu ez den aurrengo urterako nola utziko duten, eta hori nola gauzatuko duten. Eta hor prozedura bat kalitate, kudeaketa aurreratuarekin zerikusia daukan, edo horren baitan dagoen prozedura bat jartzen da martxan, eta prozedura oso modu naturalean jartzen da, bai? Eta, hauxe da pixka bat, proiektu hor gero emaitzetara salto egingo dut, baina oso laburra da, nik uste dut oso erraz ulertzen dela, baina eragina izugarria dauka. Orain ikusiko dugu pixka bat, zeintzuk izan diren emaitzak eta lorpenak, ez? Alde batetik, emaitza edo jasotako emaitza bezalaxe guretzat, da, alde batetik, euskara planaren kudeak eta ez euskara plana baizik, eta euskara planaren kudeak eta langile guztien ganaino heltzen dela. Bulegoko kide guztien ganaino heltzen da. Ez da bakarrik zuzendariaren eskuetan gelditzen, ez da euskara arduraduranen eskuetan gelditzen, eta are gutxiago euskara koordinatzailearen edo euskara batzordearen eskutan. Hau da, langileen guztien ganaino heltzen da. Bigarrena da, euskara planaren presentzia eta aktibazioa ere, langileen esku dagoela eta jakinik langile horiek bezeroaren gandik oso hurbil daudela. Hau da, bezeroak heltzen dira somatzera zerbait aldatzen ari dira bulego horretan. De hecho, baita ere, egin izan ditugu lehiaketa bat edo beste, langileak eta bezeroek alkarrekin landu behar izan dituztenak, ez? Eta sariak ere biei eman zaie talde gisa. Hau ez da beti gertatzen, baina, asmatu izan ditugu, hitzen terminologia kontuak erabiliz, eta bar, ez? Gero bestetik, emaitza bezalaxe, hobetze prozesuek langileek beraiek bulegoan lantzen dituztela. Hau normalean, guk euskara planarekin hasi aurretik gure banketxean hauetzan gertatzen. Hobetze prozesuak ere zuzendaritza orokorra jartzen zituen. Esaten zuen zer egin behar zen, nola funtzionatzen zuen hobekuntza prozesu horrek, eta guk saiatzen ginen horiek egiten. Kasu honetan, hori azpitikan gora igo den prozedura bat dela esan genezake. Eta berritzailea da, bai kudeaketa aurreratuaren ikuspegitik eta iruditzen zaigu baita ere euskararen kudeaketaren ikuspegitik. Hau da, bulego batean zeinetan daukazun zuzendari ordea, kudeaketa espezializatuak, ez espezializatuak, eta abar, hau da, oso hierarkizatua dan erakunde eta batez ere bulego batean ere hobekuntza prozesuak azpitikan ateratzeko gaitasuna izan degula, ez? Eta azkenean oso garrantzitsua baita ere konpromisuen irakurketa hori partekatua dela. Zeini gustatzen zaio, berak egindako lanaren berri ematea beti dakizunean akatsen bat izan dezula, edo dana etzaizula ondo atera, ez? Edo eta are gehiago, akatsez beteta edo lortu gabeko hainbestea helburuekin zoazela bestei horren berri ematea. Inori etzaio gustatzen, justu hemen, halako beste giro bat sortzen da, zeren eta beraiek ez daude bakarrik, inor ez dago bakarrik. Goi mailako bulegoak dira hainbat, erdi mailako bulegoak dira beste hainbat, eta oinarrizko mailakoak dira beste hainbat. Orduan, inor ez dago bakarrik, eta beraien artean, halako babes garrantzitsu bat sortzen eta sentitzen dute, eta ez dira inor baino gutxiago. Hau oso da benetan garrantzitsua. Eta honekin, ikasitakoak eta lorpenak oso laburrean jaso ditut, baina lehenbizikoa konplizitatea jarri dut. Konplizitatea sortu da lehenbizi euskara arduradunen artean, denak berdinak dira, denak daukate ardura bat, denak dauzkate buru kezka bertsuak, eta arrakastak baita ere ez. Baina, konplizitatea sortu da baita ere, kiden artean, bulegoko kiden artean, zeren eta hor, hierarkiak apurtu egiten dira. Hau lantzerakoan ez dute balio hierarkiek. Orduan hor, berdinago sentitzen dira guztiak ere. Eta gero, beste konplizitatea sortzen da, bulegoen artean, hau da, lehen aipatu duguna, oinarrizko maila dauzkagun guztion artean, berdintxu gara, ertainon artean baita ere, eta bar. Eta gero gertatzen da baita ere, urtean zehar, hauek ez dira estankoak, mailaketa hauek, zeren eta esan dugu, langileen euskara ezagutzaren arabera aldatzen doazela edo sortzen direla bulego hauek, ez? Orduan, langileak aldatzen ditugun une oro bulego batetik bestera, bulegoien perfilak aldatu egiten dira. Beraz,
bulegoen arteko konplizitate hori aldatuz joaten da baitea ere urtean zehar. Kide berriak dituzu, batzuk sartu egiten dira zure taldean eta beste batzuk atera egiten dira. Eta horrek beste dinamismo bat ematen dio egoerari. Gero, erreferentzialtasunarena noski oso ondo egiten duten bulegoek, bulegoak erreferentzial bilakatzen dira besteentzako. Baina ez bakarrik, ez dezagun pentsatu bakarrik Gipuzkoako, ez dakit Tolosako bulegoa izan daitekeela erreferentziala, bada. Baina 2018ko Euskaraldian izugarrizko lorpena izan genuen, lorpen naturala, eta izan zen Bizkaiko Barakaldoko bulegoak irabazi zuen Euskaraldiaren inguruan egin genuen lehiaketa bat jarri genuen, bai esaldi eta bai argazki bat atera behar zuten isladatuz euskararen aldeko konpromisua bulegoarena. Eta hori intranetean jarri zen, intranet bidez bozkatu zen, eta erakunde guztia bozkatu zuen eta Barakaldoko bulegoak irabazi zuen. Barakaldo, pentsatuko duzuen bezalaxe, maila oinarrizkoan dagoen bulego bada, baina justu konpromiso maila hura agertzeko modurik egokina berak aurkitu zuen. Orduan, ez dezagun pentsatu beti, erreferentzialtasun horretan, euskeran, euskera dakitenek lortzen dutenek, baizik eta bidea ondo egiten dutenek ere lortzen dutela. Orduan, erreferentzialtasunaren puntua oso da garrantzitsua baita ere sistema honetan. Hirugarren puntua ere oso garrantzitsua, barkatu, danak ateratzen zaizkiot oso garrantzitsua, baina ezke benetan egindako bide oso esanguratsua izan da. Lurraldeen egoeren arteko kontzientzia zabaldu da baita ere. Ulertuko dugun bezalaxe, ez da gauza bera Gipuzkoako bulegoak daude egoera batean, Bizkaikoak daude beste batean, Arabakoak eta Nafarroakoak bestera batean bizi dira ez. Eta orduan oso garrantzitsua da baita ere urtean birritan egiten ditugun bilera horietan, euren artean ikustea ez bakarrik bakoitza ze mailatan dagoen, baizik eta ze lurraldetakoa den. Zen eta hor, mugetan dauden bulegoek egiten duten lana oso da garrantzitsua, adibidez, Elgoibar batek, Eibar batek, Ermua batek, eta gehiago daude, mugan dauden herri horiek. Eta orduan, herri horien artean daudenean langileen aldaketak ere oso interesantia da ikustea zer nolako aldaketak ematen diren edo eta kasu gehienetan ez dela bulegoak kasu horretan mugitzen maila batetik bestera. Orduan, herrialden artean ere badago zer eginik eta horren kontzientzia izatea badagokiko ez. Eta azken puntuak diraia giza baliabideen ikuspegitik nire ustez hortik natorrenez oso izugarri indartzen dutenak baita ere kudeaketa sistema hau. Alde batetik bulegoei izugarrizko autonomia ematen zaie. Bai helburuak zehazteko, ez helburu makroak lehen esan dudana, baina bai makro horietatik gero norbere bulegoan ze helburu zehaztu ditzakezun edo aurrera eman ditzakezun jakiteko ez, eta horrekin batera hobekuntza prozesuak. Hau da, bulego bezalaxe, bulego bakoitzak erabakitzen du zer, nola, norekin, hori guztia urtean zehar, eta gero hori atera ez dena baita ere hori hobetzeko hobekuntza prozesu hori bulegoak berak jartzen du martxan. Orduan, hobekuntza prozesuak dauzkagu ezberdinak, batzuk ez guztiak, baina bulego batzutatik bestera ezberdinak dira. Eta hau da, izugarrizko aberastasuna enpresak aurrera egiteko ez euskararen kasuan bakarrik, baizik eta beste edozein arazotan. Eta gure kasuan trasladatu da euskaran erabilitako hobekuntza prozesuak enpresaren beste hobekuntza prozesu batzuetara. Eta uste dut, hau benetan dela garrantzitsua zen eta ez da enpresa guztietan ematen, eta jakinezkero, nik uste dut kopiatzeko bezalako kontua dela. Eta gero azkenik eta garrantzitsuena da honekin guztiarekin langileen alduntze prozesu izugarria ematen dela era oso naturalean. Gure kasuan formakuntzarik eman gabe honetaz. Egin genuna zen beraiek beren bidea aurkitu zezaten gonbidatu genituen eta laguntza bazuten eskatzeko. Baina ez genitun prestakuntzara eraman, zeren eta bestela pentsatu genulako prestakuntza batek danak modu berean formatuko zituztela eta klonak eukiko genitula. Eta klonak ez genitun behar bulego ezberdinetan. Behar genitun bulego ezberdin bakoitzak bere lider propioa eta propioak. Lehenengo batekin hasi ginen, eta gero gehitu egin direlako. Orduan, langileen alduntze prozesua
giza baliabideen ikuspegi batetik, normalean beti prestakuntzatik, eta liderrak direnak liderrekin jasotzen aritzetik bultzatu den neurrian hori askotan ikusi dugu, eta hemen erakutsi dugu ez dela hori derrigorrez hola egin behar den lan bat. Eta bukatzeko, urrengo erronketan bi erronka jarri ditugu, bata da, lehen aipatu dudan bezalaxe, bulegoetan aldaketa asko izaten ditugu, langilea aldaketa asko. Orduan, klaro, guztiz euskeraz funtzionatzen duten bulego batera, euskeraz ez dakien bat eramaten badugu, baina mailaz jeisten da bulego hori ez, eta helburuak ere egokitu egin behar izaten ditu, eta hau ez da oso evidentea urtean zehar ja, maiatzean edo ekainean gertatzen baldin bazu, edo azaroan gertatzen baldin bazaizu hau. Orduan, hor lortu behar dugu, egokitzapen horiek, bizkorrago egiten ditugu baino, bizkorrago egiten zen bestela denbora galtzen dugu eta urte horretako helburuak ondo betetzen zijoazenak askotan bertan bera gelditu daitezkelako edo gelditzen derelako. Orduan hau da erronka oso potoloa guretzako. Eta bigarrena da, nik uste du guztiontzako erronka bat, eta da lurralden arteko ezberdintasunak orekatzeko helburuetan edo prozeduretan pentsatzea. Hau da, guk ikusten dugu lurralde batetik bestera pasatzen degunean langile bat horrek ze eragin daukan. Eta normalean onerako, txarrerako izaten da batzutan, profilez jeisten baldin badute bulegoak, baina onerako ere bai. Orduan, hor landu nahi dugu gehiago, hain zuzen ere, ez bulegoen oreka, bakarrik, baizik eta lurralden arteko oreka lortzeko, eta profil horiek gora ertainak eta oinarrizkoak direnak goi mailara pasa daitezen. Eta hauxe gure aldetik esan beharrekoa.